Egunon ikasle maiteok. Gaur energiari buruz hitz egingo dugu. Zer da energia? Energia materiala aldatzen duen osagaia da eta hainbat ariketa edo jarduera egitea ahalbidetzen duena. Orduan edozein gauza egiteko energia behar dugu, ez da? Adibidez eskua altxatzeko. Hori da, Jose Mari? Baina energia hori ikus daiteke? Non dago? Energia edozein lekutan dago. Baina ezin dugu ikusi, bakarrik ikus ditzakeguna da beraren akzioa edo ondorioak eraldaketa. Zein energi motak ezagutzen dituzu? Niri adibidez fotosintesian ematen dena, ez da? Hau da, eguzki energia, eguzkitik datorren energia, bale? Eta beste adibideren bat? Niri adibidez haiz energia guratzen zait, erratekin egiten dena. Oso ondo, horri energia eolikoa deitzen diogu. Gehiagorik? Niri energia kimikoa bururatzen zait, adibidez janariarekin gertatzen dena, elikagaiak jaterakoan energia bihurtzen ditugu. Eta ere, erregaiekin, adibidez kotxeko kombustiblean. Bai, erregaien kasuan, mugimenduan edo beroan transformatu daiteke. Baina baita ere, uretako mareetan sortzen den energia, edo energia atomikoa, atomoen bidez sortzen dena, bai. Hainbat energia ezagutzen ditu, eta energia bat beste energia mota batean bihurtu daiteke. What? Baina nola da posible hori? Gizakiok ikasi dugu nola energia bat beste batean bihurtu dezakegu gure onorarako. Adibide batzuekin goaz. Adibidez, elektrizitatearen bidez, argi energia sortu dezakegu, ez da? Edo, bero energia. Eta baita ere, soinu energia. Beraz, ikusten dugu nola energia mota batekin beste batean bihurtzen dugu. Maizu, bateria gortxear dago. Adibide batzuk jarriko ditugu, ez da? Bideoa amaitu baino lehen. Bai, noski, jongo gara ikustera batzuk. Venga! Bidez, energia elektrikoa. Energia elektrikoa tximisten bidez sortu daiteke. Baina ere, artifizialki sortu alditugu. Hainbat lantegietan adibidez, erroten bidez, edo itsasoetan eta ibaietan dauden turbinen bidez. Beste bat, energia termikoa izango zen. Energia termikoa beroa sortzea da, ez da? Eta beroa hainbat moduz egin daiteke. Suaren bidez, bai, eta artifiziala edo ez, izan alda. Beste bat izango zen, argi energia. Argi energia ere badaukagu eguzkiaren bidez edo artifiziala izan alda bonbilen bidez, ez da? Energia kimikoa. Energia kimikoa materia eraldatzean datza. Eta adibidez janarian edo erregaietan ikus ditzakegu, adibidez fabriketan erregaiak erretzen, energia lortzen dute. Nuklearra atomoen bidez lortzen da eta plutonio eta uranio dute, horregatik oso arriskutsua da. Beste partetik, energia mekanikoa dugu. Energia mekanikoa mugimenduaren bidez sortzen da, adibidez uraren mugimenduarekin, gure gorputzako mugimenduarekin, haizearen mugimenduarekin, eta bar. Eta azkenik, soinu energia, hau vibrazioen bidez sortzen da, dakigun bezala. Hau izan da guztia, eta espero dut zuen interesakoa izan dezan. Beste bat arte.